Ez da kasualitatea sistema kapitalista heteropatriarkal honek berriz gu indarrez apaltzea. Guk argi daukagu. Aurten, inoiz baino gehiago kaleak hartu behar ditugu. Antolatzen jarraitu behar dugu. Elkar zaindu behar dugu. Eta gure arteko zarean sortzen jarraitu behar dugu sistema zikina hau apurtu arte. No es casualidad que este sistema capitalista heteropatriarcal nos vuelva a atizar con fuerza. Pero nosotros lo tenemos claro. Tenemos que seguir tejiendo redes, cuidándonos y organizándonos. Eta ez ditugu ahazten atzean geratu direnak, edo urrun daudenak, edo gaur hemen gurekin egon nahiko zutenak eta ezin. Presente ditugu eta ez gara geldirik geratuko. Berriz ere gure herriko eta eskualdeko kaleak bete ditugu. Hemos vuelto a llenar las calles de nuestro pueblo. Hemen gaude, indartsu eta borrokan jarraituko dugu egunero. Sistema arrakalatu arte. Sí, sí. Sí, tengo...